Nik uste dut eztabaida funtseskoa ez dela bi edo hiru ereduen artekoa, baizik eta elkarrekin eta desberdinon artean eraiki beharreko herri ereduaren inguruko eztabaida dela momentu honetan funtsesko eztabaida. Hiru herrialde hauetan behar dugu regenerazio politiko bat. Sartu gara jadanik 21. mendeko urte erabakigarrietan eta beraz behar dugu herri proiektu sendo bat. Epe ertain luzeko herri proiektu sendo bat. Eta badaude diferentzia gure artean, baina badaude baita ere elkarguneak. Eta askotan zailagoa da elkarguneak identifikatzea. Baina gaurko debatean ikusi da elkarguneak badaudela. Beraz, posible da. Posible da epe ertain luzeko herri proiektu baten inguruko gobernantza berri bat martxan jartzea. Horretarako aldaketa bat behar da. Badaude tentazioak. Badaude tentazioa jarraitzeko egiten orain arte egin den gauza bera. Baina hori ez da etorkizuneko proiektu bat. Behar dugu aldaketa bat eta uste dut aldaketa hori posible egiteko berme bakarra EH Bildu dela.